Asteazkena gaur, martxoaren 11. Eta badakizue kulturaz jazten dugula gure lehenengo ordu hau asteazkenetan batez be. Joni U, beda, moduz, arratsaldeon. Oso ondo, arratsaldeon. Kultur tarte berezi egin behar dugu. Bai. Batez be, zeure aurren ikusten ditugun gauza hauek guztiak ikusita, argazkiak izango dira protagonista. Hori da. Argazkiak ondarea dira, argazkiak historia dira. Bai, argazkien bitartez ere gure... Artea eta informazioa dira. Bai, hori da. Zentzu asko hartzen ditu argazkiak. Eta denbora aurrera joan ala, are eta gehiago izaten da, argazkiaren atzean gordetzen den balioa arrazoi ezberdinengatik. Tokiko edabideaten zabiltzela, nien ondo dakigu moduen aiurrin. Hori da. Eta egin duzue, behintzat, lehenengo urratsa zeozer ederra egiteko. Eta gaur, ez gaude bakarrik, Joni? Bide lagunak ekarri ditugu. Bide lagunak ekarri ditugu. Bai, barrutxe dazkazue Galder González, Euskal Wikildarien Kultur Elkarteko kidea, Jose Rojas, Tokiko Dabiden bateraguneko kidea. Eta danok batera basabiltzate hartxaldeon, mutilek, Galder egon gara askotan, hemen Euskal Wikipediari buruz berbetan, basabiltzate, jakintzat ondare hori geuri interneten eskaintzen, geukartzeko eta hori guztia erabiltzeko, eta orain beste urratxe bat, Tokiko edabideekin elkarlanien, batez be, materiale grafikoaren atzetik, eta batez be, gune zehatz batera, ezta? Bai, abiatu ginen honetan egia zen Jose gehiago kontatu dezake horren inguruan, nola hasi ginen, baina ulertuta toki komunikabide askotan, Euskal Herrian badaukagula altxor txiki bat, eta altxor txiki hori da herri horretan gertatu diren gauzak argazkiz atera direnak. Eta dago garai bat, dela 80ko hamarkada, oso berezia dela guretzat zulo beltz bat modukoa da. Hau, azalduko dut, lehenagoko argazkiak, 50-60ko hamarkadara arte, oso argazkilari gutxi zeuden, eta normalki artxiboak osatu dira, eta artxibo horiek askotan publiko jarri dira, eta libre jarri dira, erabilgarri jarri dira. Instituzioek egin dute, edo, familiek, eta bar. 2005-etik aurrera edo, ia mundu guztia doka kamera digital bat, edo telefonoan kamera bat, eta orduan digitalki asko dago. Ekitari guztien argazkiak baditu. Hori da. Posible da lortzea. Guztiena ez daukagu, baina posible da lortzea. Baina 80-90ko hamarkadan jende asko dauka kamera, argazki kamera analogiko bat, jende asko ditu argazkiak etxean, baina horiek ez dira oraindik digitalizatu eta ez dira oraindik ondaretzat hartzen. Hori da. Eta orduan planteatu genuen, zulo horretan, herri komunikabidek badaukatela zer esana, artxibo txukuna daukatelako, herri daukatelako, eta hau ez genuen espero, oso ondo. Zulo beltz hori, ikusten duzu, horrela da, efektu guapoa izan da. Beltz horretatik, argira ateratzeko... Esaten gabiltzenarekin, baliabideak jartzen ditugu oson, nola zizen? Esto egantzatu dizuna, Jose? Esan duzu, esan du Galderrek, ez zeuke konta dezakezule nola zizen hau dana, altxor txiki bat esan dugu, baina altxor handia da, ez da? Altxor txiki asko osatutako, susmatzen dugu hor dagoela, petroleo pultzu garrantzitsu bat. Tokikomen momentu honetan, 76 toki komunikabide batzen dira. Toki komunikabide ditzen diogu gaur egun, baina hau dator nolabait 80ko hamarkadan hasi izan herri aldizkarien mugimendutik. Orduan Euskal Herri osoan barriatuta daiz hainbat eta hainbat toki komunikabide hasieran aldizkariak zirenak. Eta gaur egun gitxi asko denek lantzen duten hau, internet, irudia, bidea, eta konturatu gara eta kezka daukagu aspalditik, Galderrek ondo esan duen moduan, komunikabide horietan egunero sortzen dela eduki pilo bat, eta zoritxarrez dauzkagun baliabide txikiengatik ez dau denbora nahikorik, edo ez dau baliabide nahikorik sortzen dan hori guztia apur bat ordenatzeko, ez da? Sekulako lan ederra da artxibo baten sartutie, eta honelako edabide baten, baina zenbat lan daukan, jakintza eskatzen du bai, gero sailkatu egin behar da, ez da bakarrik hartu, sailkatu egin behar da. Egunez egun egin behar dan lan bat, eta baldin baukazu aztekari bat bi langilerekin aurrera atera behar dana, bi langile horiek nahiko lan daukate egunero, albisteak sortzen, maketatzen, eta orduan, sarritan artxiboaren zati hori geratzen da apur bat aparkatuta, ez da? Eta orduan alako baten bururatu zitzaigun behar bada, zehozer egin genezakela Wikipediarekin elkarlanean, artxibo horiek nola reskatatu,
eta guretzako baliagarri jarri, baina baita gizartearentzat oro har bai, ez da? Lehenengo pausua Aiurri izan da. Bai. 2000 argazki, tarte horretako 80ko hamarkada, eta sekulako arrakastarekin Joni, bai zeueko pozik geratu zaretelako, eta jendiaren harrera oso nahi izan dalako bai. Ba, eguneko ausartak izan ginean, zuzenean baiezkoa hartzen denun, eta egia da, aurreko egunetan zer esan handia mandula, zeka duela 25-26 urteko argazkietan, gaur egun bizian jende asko dago ratzean, ez? Gaurrak zianak ja helduak dira, gaztek zianak helduak, eta orduan, egia esaten badizuet, galderrire galdetzen nion ondo legokela Wikimediako herrialdeen analitika aztertzea, segun batzutan sekulako mugimendua zeon, bolo ziren kontu hau, eta guretzako oso baliagarri izan da Tokikomen eta Wikilarien ekimena, ze guk bestera egunerokoak jaten gaitu eta txoko batean zeuden argazki horiek guztiak digitalizatu ditugu gure ondarean hor daude, baina era berean ere, gaur egun webgunen ere hor pantailan ikustezun bezala hor ikusgai daude. Ikusten gabil, zaindoainko artxiboanoko errezpanagoa aurkezten hori bai? Bai. Hoxe, eta horrela eman genitun, hor dauden albunak, eta hemen ekarritu da argazki batzuk ere, material originala nundik atera ziren, ez guk, gerozak garbigo dago eta aiaski hasiran esan dezunarekin, argazkiak ere ondari diala, denbora joan ala, hor, detaile asko geratzen dira, ez, hiriarenak, pertsonenak, baino baita ere, galderrek beste aurkezpenen baten esan duen bezala, giza mugimenduen inguruko informazioa ilustratzeko, argazki asko edo Martinu Galderen argazkirik, ez Galder, ez zegoen? Ez zegoen Martinu Galderen argazki librerik, eta diot, gune oso bat, poligono enpresarial oso bat daukagu bere izenean, eta, hor daude komunikabideak eta bar, eta orain arte ez genuen irudirik berarenak, eta zerbait paradogikoa, ez? Eta, gaur aurkitu genuen bat eta horrekin pozik den, egia esan orain ditugu 100 piko, ze dago omenaldi bat eskain zitzaiona, omenaldi horretan ere daude, kriston jende famatu pila bat. Irudi librearen oso garrantzitsua da, bai. Wikipedian sartu eta erabilgarria da. Guri askotan gertatzen zaigu bai, telebistan programa bat eta argazki baiarri edo irudi batzuk, irudiek izate dituzte, abetzak eta ezin dira erabili, eta askotan badau gabezia hori, eta guretzat sekulako altxorra da. Libre esaten dugunean, Wikipedia da entziklopedia libre bat, librea denean esan nahi duena da, bertan dagoen guztia berrerabili daitekela, beste edozein proiektutan, eta orduan guk behar ditugun argazkiak izan behar dira libreak. Horregatik, normalki komunikabide asko egin dituzte argazkiak, baina horiek argazki hilariaren copyrighta daukate, eta ez badute espreski uzten, kasua, Aiurrirekin egin duguna, ez badute espreski uzten, argazki horrek jarraitzen du copyrightarekin, gure legeen arabera, argazkilaria hil eta 80 urte pasa arte. Orduan, kriston denbora da. Esaten ari gara, gaur egun egindako argazkiak urrengo mendean pasako direla domeinu publikora. Segurazki beste sasoi bazan, hau guztia eratu zenien, eta inok ez zuen imaginatuko bez noraino iritsi gara, baina beste veloziade batzutan gabiltz gaur egun, eta zarkituta geratu da hori dana be, bai. Galdetu nahi zutie, Jose eta Joni, tokikue uste baino baliotsuagoa da? Tokikoa eta geroz gehiago ikusten egat, informazio eta teknologia berrietan eta gertaera askotan tokikoa ere universala izatera iritsi daiteke, ez? Orain ikusten nahi gehan Martinu Galdetan Amari beren emaztearen argazkietan, ekitaldi hortan Euskal Kulturgintzako jende ezagun pila bat gerturatu zen, eta gaur egun Wikimediako hainbat artikulu osatzeko behar berazkoa da informazioa. Ez hau zehazki da, duela 25 urte, 97an izan zen, Martinu Galde semekutxun izendatu zuten, eta berdara Txillida eta Euskal Gintzako jende ezagun ugari gerturatu zen. Orduan, balio handia du, bateri tokikotik, baina baita ere universaltasun hori badagoelako. Hor deskubritu ditu kasu batzuk, handoainen ez dakit orain zehazki zentzen diren eta baina bai da egia tokikoek daukaten, tokiko medioek daukaten ezaugarri bat edo da kapilaridade handia daukatela. Iristen direla oso leku txikietara, oso ekitaldi txikietara, dalako baten deskubritu dezakezu, ez dakize bertsolari ezagunen lehenengo zaioa, ez dakize tabernako, inauterietako jaietan, ez dakize urte. Eta alde horretatik... Ez mugimendu sozialeko lehenengo bat. Ez da insumizioarena, adibidez. Insumizioarenak adibidez ez zeuden ez da ere, irudi libreak, edo guk ez ditugu aurkitu orain arte, eta,
eskualdean pila bat zuenean, eta suposatzen dut Euskal Herriko besteetan ere egongo direla, hori ikusten ari gara momentu honetan bertsolariak ere lehenengoetan, baina baita ere, ez dakit, BAP taldearen argazki bat, ez genuen, eta edo Irutrukuren argazki bat daukazue, ez genuen, eta orduan da, kulturaren momentu bat, ez dut esango itzuliko ez dena, baizik, eta momentu hori ja izan zen, argazki gutxi zeuden, eta jendea ez joan kontzertuetara argazkikin, orduan argazki kamarekin, orduan ez da gaur egun bezala mugikorrena, orduan behar duzu herri komunikabide bat, bai esango duela, kontzertu bat dago nire herriko gaztetxean, edo ez dakize kulturetxean, edo taberna batean, eta joango gara kubritzera. Medio handiek egiten ez duten zerbait, ez dutelako aukerarik. Segurazki, Jose, zabaldu da, kutxa bat, imaginatzen ezken nuena bai, esan duguna, hasieran elkarlana proposatzen zuie, zulo hori ez daukagu argazkirik data batekue, tokiko edabidei eskatuta egin genezake, aiurrerekin hasten da, 2000 argazki horiek agertzen dira eta pentsatzen zuie. Eta edabide bakotxien egongo dien, eta lehen esaten egon gara karpeta baten artxibatuta, inok kasurik egin barik ez dagoelako baliabiderik bai, baliabideak jarri beharko dira honetarako. Iruditzen zaila ideia aldatu da, ez da? Bai, eta zuzen ere, aiurrirekin egin dugun lehenengo proba hau, apur bat lanari neurria hartzeko saiakera bat izan da, ez? Gure buruan zegoena, guazen probatzera, guazen galdetzera, berze David animatzen den lehenengo probatxo bat egiten, kasu honetan aiurri animatu zen, eta egin genuen izan zen, guazen hilabetera jartzea pertsona bat, hilabetez lan hori egitera, hilabete horretan zenbat argazki eskanatu dezakegun, ze arazo topatzen dugun, edo oso zaila gustu egin dituen gauza batzuk gero errezagoak direnak gustu genuen hau baino. Eta orduan, orain egin duguna da, lan horri neurria hartu, eta horren bigarren pausua da, zabaldu dugun kutxa horren urrengo kajoiak edo zabaltzen joatea, ez da horretarako, beharko dugu orain, eta ari gara tanteatzen nondik edo handik, nondik atera apur bat finantzazioa, edabide asko dira, argazki asko dira, eta lan asko da, baina guk uste dugu lan horrek trukean eman dezaken ondarea edo eman dezaken nolabait retornoa ere oso handia dela. Zalantzabarik eta danontzat. Ikusten gabiltza argazki hauek, Feliz Iñurratek ikusi eta unkitu egiten garelako hor pantailan ikusita, Usabiagak esan ditzen jartzeko da jarritu. Ikusten genuen, Maialen, ze gazte, ze altxorra, ez da? Xabier Usabiagak, Buelta Espainia hartan, egunez, koderno batean, etapa bakoitzaren kontakizuna idatzi zuen, eta guk euki genuen urtetan, eta gero ondoren, berari esan, eta itzulin genion, berak du originalak hor ditu, baina guk euki genituen gordeta. Martin Ugalde eta bar, momentu baten ikusten genuen, eta ikusi egingo dugu, Fermin Muguruza esate baterako. Zergaitik lehen esaten zuena, zergaitik da hau garrantzia handia du zentzu askotan, batetik bapa aipatu du, eta Fermin Muguruza esan ozinki aipatzen badeu, Andoaingo gaztetxea ere ezinbestean aipatu behar dugu, eta Andoaingo gaztetxeak baduela gutxi, txapen egin genion entrevistako dotamendi eta hor aipatzen zuen Andoaingo gaztetxea zirkuitu alternatiboan garrantzi handikoa izan zen. Hori gaztetxean bertan barruan ateatako argazkia dago, argazki hori ateata dago gaztetxean, orduan BAP taldeko kideak diskoa aurkeztu zutenean, eta kontzertu areto horretan gaztetxean kontzertu ederrak eman dira, beste Green Day taldearen bere diskorik ezagunenetako kantuak, hor jo dituzte, eta gainera onena dana da bideo hori YouTubeen daola, kontzertu hori grabatuta da, eta YouTubeen dago ikusgai, eta Green Daykoak dira, ez? Entzun, John Maia, ikusiko? Bai. Maialen Lujanbiorekin holtza gainean. Bai, gainera... non erosita dagoen, honelako bitxikaria. Gainera zer izan eman zuen Twitteren. Bueno, John Maiak esan digu bere amak saltzen zituela hoiek, baina ez dakiguna da, Maialenek non erosi zuen. Ia John Maiaren argazkia ikusten dugun, argazkitxu batzuk da ditugu hor aukeratuta, hortxe. Bueno, garrik, Aitor Mendiluze dago horren ezkerrean, eta, dena famatu dira, baina... Jortxearena eta posizioarena... Kuriosa da, ze biek dara baten berdina eta leku berdinean irekita, bai, hor. Hola zen. Baina, horrelako gauza asko, egia zen, igotzen gindoa zenean, konturatzen ginen, eta hau badago, eta bar. Baina nik, bai, badago, lehenen komentatu duzun gauza garrantzitsua, ez da bakarrik argazkia digitalizatu eta igo, da, nor dagoen argazki horretan,
eta zerri dagokion. Ikusten moduzue, orain, ikusten hori gara argazkietan, behan bakoitza dago deskribatua, kasu honetan, Jon Maia, Aiurriren 11. zenbakian, 5. orrialdean agertzen da. Lehen esaten duena, sailkapena ze garrantzitsua da. Sailkapena garrantzitsua da, eta kasu honetan, Jon Maia dela badakigu, baina beste kasu batzuetan dira, herriko jendea, edo baserritar bati egin zitzaion elkarrizketa, ez dena famatua, baina jakitean nortzuk diren eta bar garrantzitsua da, eta horretan lana bereziki bertako jendeak egin behar du, herri komunikabidea ezagutzen dutenek. Gainez, Galder, gainera hor lotura dago aldizkaria, ze aldizkarek digitalizatu ditugu. 11. orrian, 5. zenbakian, juntzaitezkea aldizkarien atalera, eta aldizkari hori 5. zenbaki osoa dago digitalizatu da. Txuri beltzean, kasu horretan. Hori da, bai. Martin Galderen beste argazki bat ikusiko dugu, eta bertan, hementxe baditut hor daude originalak, bai. Erakutsiko zutie, originalak hauek, altxorra, eta ikusiko dugu argazki ebe bai, abestak beste, gero hau zen semekutxun izendatu... Bai, hori da, bai, hor agertzen da txiekin, oso lagunak ziren, eta Ana Mari Martínez eta Pilar Beltzuntzerekin, hor elkarrekin, justo hori izan zen ekitaldia eta bazkariaren artean, hor dezu argazkia, laurak elkarrekin, balio handiko argazkia da, demoraren poderioz, indar berezia hartzen duna, deno dakigu atxiaren balioa handia dela, Martin Ugalden itzalan doainen oso luzea da, bere izena daraman sariketa dago. Txelo Sagazte, bai. Eta gero, aukeratu, esan diogulako Joniri, aukeratu batzuk, eskutitz bat aukeratu idazu, eta gero, zubipien dagoen familio ez hori? Bueno, gainera hori beste artikulu bat ilustratzeko balegarria egin zitzaizuen zuei, lehenengo 0 zenbakian, hor agertzen da gutun bat, Eusko Jaurlaritzako gutun bat, Jimenez abizen duen persona bati, eta puente txistoki, txabola. N bat errepide azpiko, txabola batera bialtze zian gutunak. Eta hor bizi izan famili bat, eta hor elkarrizketatu zuten 0 zenbakian 1994 urtean, hor bizi izan famili hori, eta famili hori txabola batean bizi izan, baina horiek ez zauden hor, etzian nomadak, ikusten dituzue landareak eta zeudela, eta orduan, hor bizi izan, eta nunbait, erabilera hori aitortuta zeon, gutuna bialtze zizkieten einean, eta zuei, hau ondo etorri zaizu ere, wikilariei ilustratzeko hau beste artikulu. Bai, justo, kasu honetan ni nengoen pixkat Egiptoak Euskal Herrian, eta Egiptoen historia eta bar pixkat begiratzen, daude liburu batzuk politak eta gaiaren inguruan, eta justo argazki hau zen, bikaina horretarako, esaten zu, ez da bakarrik bizi zirela, baizik eta Eusko Jaurlaritzak beka baten eskaria, ez dakigu onartua edo ez onartua, baina beka baten eskaria bidaltzen du, txistoki sin numero txabola jartzen duen helbide batera, bai? Eta da dokumentu bat, bere horretan, agian bere garaian argazki bat simplea, baina 25 urte, 26 urte geroago, balio entziklopediko bat duena, ez? Baina nik uste dut... Eta berezia. Asko zentratzen ari gara kulturan kontu horretan, baina hau da momentu baten erretratu bat da. Badao beste bat ere ez dakit aukeratu zuen ala ez, baina ni asko impresionatu ninduena. Zala, eta gogoan okingo zuen, Osakidetzak banatzen zuen IESaren kontrako kit famatuaren argazki bat. Hori esatera ninduan, erretratuak dira, garai baten, testuinguru baten erretratuak dira, horretaukan balio guztiarekin, ez pertsona bakarrik, pertsona hartu ditugu, baina erretrato bat sasoi batena, eta segurazki urtietara hartzen du honek balioa. Galder esaten da bia, lehen eskutitza bat baina urtietara, eta urtien balioarekin testu inguruan jartzen dugu, eta horregatik esan dugu, ez da, altxor hori eta sasoi honetako altxor hori berreskuratzearena, ez da? Azkenean da, hori nolabait beste garai bateko eguneroko bizitza zer zan, hori hor da omarraztuta oso zetasun handiarekin, ez da, eta alde batetik komentatu dugun guztia kulturan inguruko eta nire oso bitxikerietan ere jausteko zer hori badago, baina badaukabe bai ondaretik eta gure historia hurbil hori berreskuratzetik asko, ez da... Eta, hildo politikarloko argazkietan ere, Euskal Herriko gatazkaren garai oso zehatz bateko argazkiak, ez? Badituzu, pintaketak, pleno pixkat zalapartatxuak, nahiko zalapartatxuak, badaude ertzainaren kargak, badaude presoen ongitorriak, badago momentu bat hor, argazkian agertzen dena, agian bestela zaila dena izaten. Eta hau, Horma zuri bat existitzen etzanien Euskal Herrian, ora? Aipatu nahi nuen ere, Euskal Herrian garai horretan zeuden artxiboak egiten zutenak, baina horietako 2 artxibo oso zaila dira gaur egun berreskuratzea, bada eginena eta bestea da egunkariarena. Orduan, herri komunikabidek bai bete dezaketela, garai horretan,
Azkenean, ez dakit noiz, baina agian hemendik 60 urtera badago norbait, entziklopedia baten idatzi nahi duela, Euskal Gatazkaren eragina Gipuzkoako herrietan, eta hor baditu argazki batzuk balio aldiotenak. Zalantza barik, galdetu nahi dizuet, proiektunok zer beharko luke aurrera egiteko, Wikipedia eta tokikomen aldetik, erakutsi egingo dugu apurtxu bat, basabiltzatelako, Galder eta Joni basabiltzate proiektu apurtxu bat aurkezten, jende gazti hurbiltzen da, jende gaztia oztabali geratzen da, eskuartan dituzuen jamankulo hiekin. Bai, bueno, gara batean denborak ere bestelakoa zian, ez? Argazki bat atatzen zu gaur eta segunduan, editatzeko aukera daukazu, eta, karo, bere garaian, karretean... Ez zein nau errepikatuko, baina lehen beti begizik eta. Karretean ateratzen genituen, karreteak behar bada horrela eramate genituen errebelatzera, edo argazkilariak guri garai hartan aukeratzen zituen bere ustez zeintzu zian argazkiak publikagarriak, ez? Gero jute ginean guden dara, eta famatuak zian rebelado en una hora, ez? Gaur egun ordubete zindu bitxoin, ordubeten maketan zitugu 6 horri alde, eta orduan, garai hura, ez? Eta gero, disketetan, diskete hauetan, ez? Guk belaunaldi beretsukoa gehala, ez? Guretzako, hemen, gida komertziala izeneko disketa daukagu. Disketi, esan diot, Joniri, nire kasetaritzako karrera dana diskete baten dau. Guztia. Dinot? Gutxi idatzi zenuen. Ez daukat zer gordeta. Ordenagailuan egongo zen gordeta. Baina bi megatan Word batzuk sartzen dira. Word batzuk sartzen dira hemen, Pare bat disketetan, lehenengo maila, bigarren maila, eta hemen txedau. Baina eski, esan barko dugu dela informazioa gordetzeko goza bat, gaur egun pendrive dana. Zantzi zueten gaztetxu batzuk. Irakurri nion irakasle bati, esan ez gerturatu zizkezkiola ikasle batzuk, eta hori ikusi, eta zuen, imprimatu duzu 3 dimentsiotan gordetzeko botoia. Worden gordetzeko botoia. Eta, klaro, zen belaunaldi aldaketaren, guzti zeroa iruditzen zaizun ideia bat, imprimatzea 3 dimentsiotan gordeko botoi bat, eta... Hau txezan. Eta gero, hemen erabilizan ditugu, guk gure erredakzioan, olako zintak, grabatzeko, eta olako radiokasetak ere, eta hemen, zueko gandezue, Arzaiusek behin izaldi bat emantzula Tolosan galtzaundik antolatuta eta sekulako zeresan emantzuen RH negatiboaren arira, eta garai hartan olako forak sortu ziren, eta andoainen bazen foro bat, eta berreskuratuet 1986ko azaroaren 15ean, Rosa Aguilar, Andaluziako parlamentariak hitzaldia emantzula. En estos momentos, a los ciudadanos y ciudadanas de este País Vasco que vuelven a sufrir el zarpazo de la violencia con el secuestro de Confidencial. Duela 24 urteko hitzaldia, radiokasetean gordeta daukagu. Eta horrak izu ezer, atorrela gauza, nik uste presa daukala lan hau egitea bebai, ze maila horretan ere, gero eta azkarrago gertatzen ari da, soporteak bat bestean atzetik jausten doazela, eta laster ez du eukingo non irakurri diskete horiek. Ze hori gertatzen ari da, eta jende asko edo garai batean CD-ak saldu zizkiguten beti ereko soluzio gisa, eta horrein denborakin konturatzen hasi gara, denbora pasatzen denean CD horiek ere ondatzen doazela, barruan dagoen informazioa ezin da irakurri, orduan nik uste dut hor daukan petroleo putzu horri atera bar zaila rendimendua. Eta ganoraz egin behar dela esan dugu daukan landana atzetik jakintza bat eskatzen du, komunikabideko edo behintzat artxibo esagutzen duen baten jakintza hori eskatzen du, aukerak eta egin, sailkatu esaten gabiltzena, lan asko, denpora asko, eta espada ordaintzen askanien da lan bat, baino ez duen hartzen edo borondatez egin behar dana. Ze behar du proiektu honek amaitzeko zerbait, eta garrantzitsue, eta zer behar du proiektu honek aurrera egiteko? Behar duguna da, finantzazioa. Norbaitek, interesa duen norbaitek, esatea, uperez gauz, gure herriko edabidean lan hori sustatzeko, edo gure eskualdekoan, edo guazen hitz egitera bera osalan egin da egun guztion artean, eta ez dakit. Eta, finean nik uste inbertsio ona dela, ze azkenean da, nik bentsat gure ikuspegitik hainbat abantai ikusten dugu. Bat da, edabideak berak ere ukin dezakela berarentzako antolatuta lan hori, eta hori esaten ari garen esparru batekin lotzen dut. Pentsa ze polita izan datekena adibidez, Andoainen orain identifikatu gabe dauden argazki horiek aiurriren webunean zertu eta irakurlei eurei eskatzea apur bat identifikatzeko, laguntza, azkenean guztion jakintza kolektibo hori aprobetzatzea, eta bar.
Eta kontua da hori, horretara jartzeko, azkenean lana da, hain zuzen ere, faltan ez daukagun gauza bat, eta orduan behar dugu jende gehiago hori egiteko, ez? Orduan, ari gara ateak ukitzen, eta erakundetan eta ekorpegi hona jarri oskue momentuz, joango gara ikusten. Iruditzen zaiten ontzat ala hau, danok irabaziko dugula, eta oso berazgarria dela danontzat. Euskal Legukilarien kultur elkartean bazabiltzaten lanien, zuk bialdu gif bat eta guk informazioa bialdu. Oso ona, atara dugu bebai. Bueno, gode prestatzen kuarentenarako, horren beste jakintza da, Euskal Wikipedia bazuek galdetu nahi zuien eta guk erantzen gu. Egia da, ditugula... Baina hori da, ezta? Ditugulako artikulo pila, bestera, inoiz ez dela ezer komentatzen eta aitzaki bat, jendeak galdetzeko, gauza, alik eta txoroenak eta begiratzeko, zerbait daukagu honen inguruan, edo ez? Eta, bueno, atzo horretan ibili ginen Twitterren, bueno, gaur eguerdi arte datu da, ze batzuk gaur irakurri dute. Eta orain esaten dugula, agian bezan horbait sartzen da, eskatzen. Bueno, atara dugulako, jendeak ikusteko zer gabiltzen esaten, hor proposatzen zuten, eta momentuz, begina jeltan, noski, Euskal Wikipediak badauka Twitterren bai, sare sozialetan presentzia hori, zuek bialdu gif bat, gainera divertigarria daudana. Eta gero eurek artikulu bidez. Baina ez bilatzeko, katu gehiago ez, Katu gehiago ez, baina katu gehiago bai, Baina zuei esker nik ere jakin dut, Arrigorriagan badola, auzo bat izo izen bereziarekin. Salud e higiene. Salud e higiene, eta Mapsen sartu nintzen, eta benetan nala. Ez izitzen da, bai. Salud e higiene. Eta gero... Higiene y salud, barkatu, alderantziz. Garrantzi hori, apurtxu eta euskaraz gabiltzetanok lanien bebai, eta komunitate hori galder basabiltzategie bai, eta Wikipedian, honek neurketak eta egiten direlako, sarean presentzia euskaraz ezinbestekoa bebai, ez da? Bai, da ikustea guk baditugula baliabideak. Hortik jarri dugun gauzasko horrenik euskarazko Wikipedian ere ez ditugu, baina ideia bada esateko honen inguruan ez daukago, edo artikulu hau pixka flojo dago. Eta balio digu, jendeak ikusteko badela baliabide bat, bai? Euskarazko Wikipedia baditu bizitak, egunero 1000 gora, baina hala ere badago jende asko euskalduna dena eta konsumitzen duena Wikipedia beste hizkuntza batean, ez? Orduan, pixkat hortik ertzeko, ikusteko baditugula gauzak, sortu dezakegula ere konbertsazioa euskaraz, eta euskaraz ibili gaitezkela, gustatuko litzaiguke hor Jose da dituagoa Euskal GIF komunitate hobeago bat edukitzea, GIF asko bidatzi izkigute. Eta gonbidatuko zaitzutik, bigarren natal egin beharko diogu. Bai. Maioni, gero jasonez hain daukat, eta Asier Hilari datorbe bai, eta minutuak aurrera doaz. Joni, beda, ze ideia hona izan duzu. Poste naiz, iaski. Zamat gozatu dugun. Bai. Jose Rojas, Tokikom, Wikipedia, Euskaraz Galder González, itzordua eginda beste bat inbidu. Beste mainguru bat inbidu. Eskanerrarekin etorriko. Erto. Joniren tartea zabalduko.